hor zeuden burdin sareak, eta hor gelditu dira atzean zikin handinak. Gero, zikin txikiagoak. Eta, sartu ezkean eraikin horretan, separatzen da hondarra eta kultura. Orain gaude biologikoaren erdia. Bai? Hemen, leheno aipatu dugu, ez da, Dakarreko 7 zerretako hotela bat bezala da, bai? Uste zuen nola mugitzen ari den ura. Hori da, horrazpien daudelako 4.000 aizegile. Bai, aizea botatzen. Arnasa goxo-goxo hartze dute, eta gero, zeite dute, hor dagoen zikin guztia, desegin. Dirala bere zeregina. Bai? Horregatik ikusten dugu, sortzen dutela apar bat dutela. Alde bat ikusten dugu, mugitzen dagoelako, eta bestetan, beraiek, desegiten dugu, sortzen duten aparra dalako. Bai? Lehena esan dizue, zer da garrantzitsua? Alde batetik haizea botatzea arnazteko eta bestetik kopurua nahikoa izateko ikatea desegiteko nago mugitzen da. Orduan, horren zertzen dira egiten eta hor ikusiko duzuen, horrengo pausotik orduntza datorren ur lokaztuta. Bai? Ur lokaztu hori da lokatz gehiago daukan ura. Beraz, usaia fuerteago izango da.